Prezioa. Kontratatu 17:40 dendetan edo euskaltel.eusen. Bizkaia egiten. A8 eta B, 454 errepiden arteko lotunean, Barakaldo eta Trapaga artean, errei alternatiboak moztuko dira bihartik aste artea martxoaren 23 arte osteguna gaueko 10 eta goizeko 6 bitartean. Eta BI 2405 errepidean berriatuan, erreia moztuko da ordezko pasabide arautorekin apirilaren 5 arte goizeko 6 arratsaldeko 8 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Pentsioen erreformaren aurkako zentzura mozioak porrot egin du. Emmanuel Macron Frantziako presidentearen aurkako oposizioak porrot egin du pentsioen erreforma bertan bera uzteko ahaleginean. 287 boto behar ziren mozioek aurrera egiteko eta aldeko 278 jaso ditu. Frantziako zentzura mozioa gainditzeak esan nahi du onartuta geratu dela Ipar Euskal Herrian eta Frantzian pentsioen adina 62 urtetik 64 atzeratzen duen legegaia. Parlamentuko bidea agortuta, bi bide bakarrik geratzen zaizkie Konstituzio Kontseiluan errekurtsoak aurkeztea eta 9 hilabeteko epean erreferendunaren deialdia behartzeko behar diren 4,7 milioi sinadurak biltzea. Gabon, Frantzian begirada guztiak jarrita egon dira gaurko egunean. Asamblea Nazionalean gaur arratsaldeko 4etan hasi dira eztabaidatzen Emmanuel Macronen gobernuaren aurkako zentzura mozioak. Aiara Urreta. Pentsio reformaren kontrako protestekin jarraitzen dute sindikatuek eta goizean 40 minutuz blokeatu dute biriatuko ordailekua eta horrek ilarak sortu ditu autobidean. Frantziako poliziak errepidetik kanporatu ditu protestariak eta ondoren Hendaiako industrialdera joan dira horko sarrera blokeatzeko. Izan ere arratsaldean Frantziako Asamblea Nazionalean hasiko dira eztabaidatzen Emmanuel Macronen gobernuaren aurkako mozio zentzurak. Bata hainbat alderdik babestuta eta bestea eskuin muturrarena. Erreformak krisi sakona eragin du sortu du lurraldean. Txaleko horien gatazkak eragin zion onarpen maila eskasa baino okerragora ekarrita. Hala ostegunerako greba egun handia iragarri dute berri ere sindikatuek Frantziako lurralde osoan eta iparraldean. Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, zehazkako ikasleek euskaraz egin ahal izango dute brebetako zientzetako azterketa. Urten joan den asteburuan emandu aditzera erabakia Vicent Bru, Frantziako Asambladako diputatuak Twitterren, eta hezkuntza ministroaren erabakia txalotu du. Peio Jorajuria zehazkako lehendakariak adierazi du, izugarrizko garaipena dela eta azken urteetako mobilizazioen lorpena dela aldaketa. Sare sozialen bitartez jaso du berria zehazkako lehendakariak ere, eta adierazi du onartezina dela modu horretan izatea erabakiaren berri. Bai, guk berria jakin dugu, beste guziak bezala, sare sozialak begiratuz. Sare sozialetan deskobritu dugu ministroak erabaki bat hartu zuela brebetari buruz eta gure aldeko zela. Beraz, bai, salatu behar dugu egiteko manera. Ez dira gurekin bildu, ez getuzte deitu, ez digute guri bidali gutuna, bidali dute gutun bat EEP-ri, ez guri, jakinez gure ikasleak dira lehenik konkituak. Beraz, metodoa salatzekoa da, baina erabakia ala ere biziki pozgarri. Horrez gain, gutunan ohartu gira ere basoa hitza ez dela ipatua. Eta hori biziki penagarri da, gu ez gira hor bakik brebetaren zat, badira ere basoan azterketak, eta basoan orai arte euskaraz egiten zen parte bat, eta gaur egun berean, pasako dituzten azterketak osoki frantsez izan dira. Hori guretako nartezina da, eta borrokak segitzen dugu, eta borrokan segituko dugu lortu arte basoa euskaraz izan zen. Pentsioekin jarraiki hegoaldean joan dena astean sinatu zuten pentsio erreforma Madrilgo gobernuak eta sindikatua eta aurrera pauso batzuk izan arren pentsiodunen ustez ez da nahikoa, tartean erreformak ez duelako bermatuko 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eta aldarri hori heltzeko larunbatean manifestazio jendetsua egin zuten Bilbon. Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak ozen aldarrikatu zuen larunbatean, Madrilgo gobernuak eta sindikatuek
adostutako erreforma ez dela nahikoa. Astebeteko baraua eta itzialdiari amaiera emateko manifestazio jendetsua egin zuten Bilbon. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitu zioten Madrilgo gobernuari. Milaka lagun bildu ziren Bizkaiko hiriburuan eta horrek erakutsi zuen Eguzkarreko pentsioen mugimenduak indartuta eta bizirik jarraitzen duela 5 urteen ondoren. Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari ere leporatu zioten 1.080 eurotik berako pentsioak hobetzeko mekanismoak ez aktibatzea eta gogoratu zioten hori egiteko eskuduntza badutela. EH Bilduri ere kritika egin zioten Espainiako gobernuaren erreforma babesteagatik. Eta lan gatazki dagokionez, Osakidetzako garbiketa azpikontratetako langileek 2 asteko greba abiatu dute gaurtik apirilaren 2 arte. LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek deitu dute lan uztea, euren lan baldintzak osasun zerbitzu publikoko langileekiko homologatzea aldarrikatzen dute. Aiara Durreta. Eituko dugu, izan ere bideo hori momentu honetan ez daukagu. Eta Euskalgintzak, euskarazko hezkuntzaren alde mobilizatzera deitu duela esan beharra dago, datorren ostegunerako martxoaren 23rako euskararen eta euskaldunen aurkako azkenaldian epaileak egiten ari diren oldarraldia salatu dute. Martxoaren 23an hezkuntza euskaldunaren aldeko mobilizazioan kaleak hartu behar ditugu. Gazteok, ikasleok, irakaslek, langilek, euskaltzalek, gurasoek, zuk. Euskara aurrera eraman nahi dugun testuinguruan kokatzen dugu hilabete hauetan guztietan bizitzen ari garen erasoaldia. Martxoaren 23ko mobilizazioak erantzun herritar bat behar dute izan. Gure hezkuntza, gure etorkizuna eta gure eskubideak direlako jokoan daudena. Eta Foro Sozialak agur ekitaldia egin du 10 urteko ibilbidearen ondoren bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik urratsak falta direla adierazi dute. Bideari bukaera emateko lorezkaintza batekin eskertu eta omendu dituzte hamarkada honetan bakearen alde lan egin duten biktimak eta eragileak. Oraindik bidea dago egiteko. Hainbat arlotan konponbiderako markoak zehazten joan diren arren, gure ustez bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik erronkak jorratzeko daude. Eta salto kualitatibo batekin dator aurtengo Araba World Tennis Tour emakumezkoen txapelketa uztailaren 16tik 23 bitartean izango da lehiaketa, eta 80 jokalari lehiatuko dira banakako kategorian eta beste horren beste binakakoan. Supone que a jugadoras a partir del número 60 del ranking mundial femenino se darán cita en Vitoria, lo que supone un prestigio deportivo internacional, situar a Vitoria y a Álava en la órbita mundial del tenis. Kulturan berriz Inigo Muguruza musikaria gogoan, Elkar argitaletxeak, EHZ Festivalak eta Antxeta Irratiak lehenengo Paradisu zinema musika bekarako deialdia egin dute. Inigo Muguruza musikaria gogoan, Antxeta Irratiak, EHZ Festivalak eta Elkar argitaletxeak, Paradisu zinema lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu zinema, Antxeta Irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia, Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki, festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak aintzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eskerrik asko!
ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Frantziako asambleak ez ditu onartu erreforma hori dela eta oposizioak Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako bi zentsura mozioak. 287 boto behar ziren mozioek aurrera egiteko eta gutxigatik bada ere motz geratu da. Liot taldeak aurkeztutako aldeko 278 jaso ditu. Frantziako zentsura mozioa gainditzeak esan nahi du, onartuta geratu dela Ipar Euskal Herrian eta Frantzian erretretaren adina 62 urtetik 64 atzeratzen duen lege gaia. Eta pentsioez gabiltzala hegoaldera salto. Joan den astean sinatu zuten pentsio erreforma Madrilgo gobernuak eta sindikatua eta aurrera pauso batzuk izan arren pentsiodunen ustez ez da nahikoa. Tartean erreformak ez duelako bermatuko 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eta aldarri hori heltzeko larunbatean manifestazioa egin zuten Bilbon. Titularretan agertu dena izan da bakarrikan datu bat. Ia 1.200 eurora iritsiko garela, edo iritsiko dela gutxienezko pentsioa. Baina hori, kasu honenean, izango da 27-rako, eta ez pertsona bakan batentzat, baizik eta unidad konbibenzial edo. Orduan, orain arte pentsioa eskubide individuala zen, eta aplikatzen zitzaigun pertsona bakoitzari. Kasu honetan, disfrazatzeko moduan. Horrek adierazten du, ikusita nola doa eta nola espero da inflazioaren gorakada urte hauetan, adierazten du argi eta garbi oso eskasa dela. Horretzako, EH Bildu akordio bat lortu du, hobesten du emakume alargunen egoera hobesten dute pizkat, baina oso insuficientea da. Eta nire ustez horrek ez du justifikatzen. Eta lan gatazketan gaur abiatu dute Osakidetzako garbiketa azpikontratetako langileek iragarritako 2 asteko greba. Martxoaren 20-tik apirilaren 2 arte lanuztea egingo dute LAF, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta. Euren lan baldintzak osasun zerbitzu publikoko langilekiko homologatzea aldarrikatzen dute. Argi eta garbi adieraziko diegu bai enpresei, bai Osakidetzako zuzendaritzari, homologazioa ez dela ukitzen. Ziur gaude mobilizazioaren eta borrokaren bidez lortuko dugula. Bezalaze gaudela. Gure hitzarmena, gure lan baldintza Osakidetzako langilei homologatzea helburu bezala ditu.
Zergaitik Euskal Administrazioa sektore maskulinizatako Bizkaiko metalaren kasuan implikatzen da, eta bizkarra ematen du lan gaztakaren protagonistak emakumea garenean, 3 mailako langilean algara, ez aldaki Euskal Jaurlaritza bere jarrerak emakumei erabateko prekarietatera kondenatzen. Eta osasungintzarekin jarraiki, LAB, SAE, UGT, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek osasun plataformarekin batera manifestazioa egin zuten larun batean Iruñean. Osasungintza publikoaren alde eta langile guztientzako baldintza duinen aldeko eskakizuna egin zuten Iruñeko kaleak zeharkatu zituen mobilizazioan. Ikusten dugu orain arte hartu diren neurriak oso eskasak direla, bakarrik zenbait profesionalendako mesederako eginak daudenak, eta horregatik pentsatzen dugu neurri sakonak hartu behar direla, bai sindikatuekin eta baita ere parlamentuan orain hartu diren erabakiak guretzat dezepzio, nolabait esateko dezepzio txiki bat izan dira, hartu diren akordioak ez direlako nahiko beharrezkoak diren neurriak asetzeko. Gurea da indarra, gora guztion osasuna eta lan baldintza duinak guztiontzat. Horren arira, Nafarroako lantaldea kalera atera da osasungintza publikoa edo pribatua nahiago duten galdetzera ikusi. Ez. Uste dut segurtasun publikoa oso ona dela hemen eta apostatu behar dugu hor, ezta? Ez. Bueno, osasungintza publiko baten sinisten dudalako eta ez dut beharrik pribatua hartzeko. Ez daukat, ez. Nahikoa dut eta nahi eta gainea osasun gintza publikoa ona izatea eta ongi funtzionatzea. Ez, eta ez dut egingo, baina ez bat ere ongi iruditzen. Hemengo osasun bidea da oso ona, eta orain, azten bagara pribatuekin egiten, gertatuko zaigu estatu batuetan bezala. Gero, katarro batekin ordainduko dugu 5.000 euro edo gehiago, ez? Jendea, ruinan sartzen dira, katarroak ordaintzen eta erdibitzen emakumeek ez dakizue, ez, ni kontra nago. Bai, justu pasaden 2 aste gaixorik egon nintzen eta joan nintzen medikuaren gara, baina ez nuen nabaritu aldaketa handirik, dena ongi zegoen, baina bai nabaritzen dut lankideen keska. Hori bai, baditut lagun batzuk disainak direla eta ez daude hain pozik. Neri konkretuki ez, orain gaztea naizelako eta ez dut asko behar, baina nire gurasoi bai. Bai, nire aita egon da, ia 2 hilabete, belauna gaizki izan da, eta ez zioten froga egiten, eta bai, nabaritu da atzerantza. Nien ez asko juten, esan jangoikoari eskerra esaten da bezala, baina ikusten dena da, bai, jendea kejatzen da eta zenbor asko behar dula zita lortzeko, eta behozen kasutan seguru pribatua egitea ez da inondik ere. Bai, asko sokerrago joan da. Bai, pandemia baino lehen zen, primerakoa. Ni pozik nago adibidez, familiako medikoarekin oso pozik, baina gero ja espezialistekin eta tratua ere ez da bat ere ona. Ez da ona, da tratu nahiko desatsegina. Baina, eta gainera eskatzen dute diru gehiago, ez dakiz zer, eta sobetzen alzuten ere tratua, baina, horrela gaude.
Eta apirilaren 3 Nafarroako hezkuntza publikoan grebara deitu dute sindikatuek, LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT. Maria Txibite lehendakariari eskatu diote, beraiekin zuzenean negoziatzeko hezkuntza sailaren bitartekaritzarik gabe izan ere gaur goizean egindako agerraldi batean, LAB sindikatuko ordezkari Edurne Erreak eta Steilaseko Oiane Jordanak salatu dute jarrera arduragabea izan duela hezkuntza sailak eta egoskorkeria leporatu diote. Bestalde, arrazismoaren eta xenofobiaren aurkako martxa egin dute Pasaiatik Donostiaraino. Sos arrazakeriak antolatuta Ilmugak lelopean egin dute arrazakeriaren aurkako 26. martxa. Ilmugak izan ez daitezen berehalako neurriak hartzeko eskatu du Fernanda Candidak, martxaren bozeramaileak. Eta Foro Sozialak agur ekitaldia egin du 10 urteko ibilbidearen ondoren. Bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik urratsak falta direla adierazi dute. Bideari bukaera emateko lore eskaintza batekin eskertu eta omendu dituzte hamarkada honetan bakearen alde lan egin duten biktimak eta eragileak. Gaur Donostiatik 2023ko martxoaren 18an Foro Sozial iraunkorrak agur esaten dizue. Mila esker gure ondoan izategatik eta izan zaitezte bakezaleak. Mila esker eta beste bat arte. Foro Soziala duela 10 urte lanean hasi zenean oso egoera zailean geunden. Ordutik ona egindako ibilbidea zaila eta neketsua izan da, baina eragile guztiak aitortzen duten bezala oso emankorra. Oraindik bidea dago egiteko. Hainbat arlotan konponbiderako markoak zehazten joan diren arren, gure ustez bakea eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko prozesuan aurrera egiteko oraindik erronkak jorratzeko daude. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Sebas Gurtubai eta Zigor Blanco euskal presoak aske geratu dira 20 urteko espetxealdia beteta. Bilbokoa da Gurtubai eta Trapagarangoa Blanco 2003 urtean espetxeratu zituzten biak alabiak. 20 urteko kartzela zigorra ezarri zieten, 2001ean Portugaleten etako zenbait kiderekin batera ertzaintzaren patrulla baten kontra molotov koktelekin egindako eraso batean parte hartzea egotzita. Bi euskal presoek aspaldi bete zituzten zigorraren 3 laurdenak eta baldintzapeko askatasuna eskuratzeko eskubidea zuten. Hatik, Espainiako Auzitegi Nazionalak ezarritako zigorra osorik bete arte ez dituzte askatu. Sea
gatazka utxari. Eta EH Bilduk apirilaren 9an Iruñean ospatuko du aurtengoa berri eguna. Unai Urruzuno eta Bakartxo Ruiz Eledunek azaldu dute Euskal Herriarentzat demokrazia eta burujabetza aldarrikatuko dituztela. Gogoratu dute aurrekaririk gabeko krisi ekonomiko, energetiko, klimatiko eta soziala dela egungoa eta horri aurre egiteko Euskal Herriak bere erabakiak hartzeko eskubidea duela adierazi dute. Azken garaia, hemen gaude. Iruñeko kaletan aberri eguna ospatzeko. Gora Euskal Herria askatuta! Diogun bezala, ezinbestekoa iruditzen zaigu, herri honen erabaki ahalmena erdigunean jarri eta amesten dugun Euskal Errepublika erdietsi bitartean herri honen burujabetza politiko eta materialaren aldeko borrokak ezartzea eta horien aldarrikapena ere egitea premiazkoa jotzen dugu. Nazio gisa desagertarazi nahi izan gaituztenak. Baina ez dute lortu. Hemen gaude. 500 urte berandu dago. Hemen gaude. Eta hemen gaude eta gehiago gara. Eta gero eta gehiago izango gara. Y si no querían traza, aquí tienen traza y media. Gai zaldatuta Seaskako ikasleek brebetaren zientzetako azterketa euskaraz egin ahalko dute aurten. Izugarrizko garaipena dela adierazi dute urte luzeko borrokaren emaitza dela lortutako. Aurrengo erronka basoa euskaraz egin ahal izatea dela azpimarratu du Seaskak. Kan behar bat dute lekua, debekatu behar dugu debekua. Egoera larria da. Dakizuen bezala prebetan zientzia frogak euskaraz pasatzeko baimenik ez dugu eta iragandan urtean ez denazten duan urtean. Hori ez da horatzera. Zer nahi dugu? Zer nahi dugu? Edo aurrak euskaraz bizi daitezen dugun aisialdi euskaldun bakarra, udaleku, gisa horretan prekarizatuak izatea. Guk berria jakin dugu, beste guziak bezala, sare sozialak begiratuz. Sare sozialetan deskobritu dugu ministroak erabaki bat hartu zuela brebetari buruz eta gure aldekoa zela. Beraz, bai, salatu behar dugu egiteko manera. Ez dira gurekin bildu, ez getuzte deitu, ez digute guri bidali gutuna, bidali dute gutun bat EEP-ri, ez guri, jakinez gure ikasleak dira lehenik unkituak. Beraz, metodoa salatzekoa da, baina erabakia ala ere biziki pozgarri. Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Horrez gain, gutunan ohartu gira ere basoa hitza ez dela ipatua. Eta hori biziki penagarri da, gu ez gira hor bakrik brebetarentzat, bagira ere basoan azterketak, eta basoan orai arte euskaraz egiten zen parte bat, eta gaur egun berean, pasako dituzten azterketak osoki frantsez izan dira. Hori guretako nartezina da, eta borrokak segitzen dugu, eta borrokan segituko dugu lortu arte basoa euskaraz izatzen. Eta lortu arte ez dugu atsedenik hartuko. Apilaren 22an denak Baionara.
Euskararekin jarraiki, 7. inkesta soziolinguistikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak eta 1991 ona euskarak izan duen joera iraunkorra nabarmendu du. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan egun duela 30 urte baino 261.000 euskaldun gehiago daude. Inkestak erakusten du Euskaldunik gehien 16-24 urte bitartean dagoela. Beraz, behin baino gehiagotan erabili dugun adierazpen bat edo espresio bat erabiliko dut. Euskara hizkuntza gaztea da, gero eta gazteagoa. Gazteenen artean oso zabalduta dagoelako euskararen ezagutza. Eta ezagutza bezala erabilera ere igo eginda 3 lurraldeetan eta 3 hiriburuetan. Gaur, biztanleen 21,9%-ik hitz egiten du euskaraz, erderaz beste edo gehiago. 30 urtetan 6,4 puntuko igoera izan du kopuru horrek. Bestalde, euskararen eta euskaldunen aurkako oldarraldia salatu dute gazte euskaltzaleek, euskalgintzako hainbat norbanakok eta eragilek. Herri erantzun sendo bat antolatzeko beharra nabarmendu dute, tartean martxoaren 23ko hezkuntza euskaraz izan behar da mobilizazioetara deituz. Euskaraz bizi nahi dugunok, noraino hel gaitezkeen eta noraino ez, mailuka erakutsi nahi digute. Eta jada ezin dugu beste aldera begira geratu. Epaitegietatik, garatzen ari diren gurutza da bidegabe horri, planto egin eta nahikoa dela esateko garaia da. Martxoaren 23an hezkuntza euskaldunaren aldeko mobilizazioan kaleak hartu behar ditugu. Gazteok, ikasleok, irakaslek, langilek, euskaltzalek, gurasoek, zuk. Euskara aurrera eraman nahi dugun testuinguruan kokatzen dugu hilabete hauetan guztietan bizitzen ari garen erasoaldia. Martxoaren 23ko mobilizazioak erantzun herritar bat behar dute izan. Gure hezkuntza, gure etorkizuna eta gure eskubideak direlako jokoan daudenak. Bide horretan urrats gehiago egin behar dira. Horregatik, hemendik dei egin nahi diegu gizarte eragilei, eragile sindikalei, eragile politiko eta instituzionalei erasoaren neurriko erantzuna emateko urratsak egin ditzaten. Guztion artean euskaraz bizitzeko eskubidea babesteko herri erantzun sendoa eman dezagun eta eskubide hori egikaritzeko guztion artean neurri aurrerakoiak bultza ditzagun. Badakigu bidean oztopoak izango ditugula, baina bidea urratzeko erabakia hartua dugu. Euskara aurrera! Arrankudiaga, Arruazu, Doneztebe eta Etxebarria UEMako kide bihurtuko dira, zehazki 101 udalek osatuko dute mankomunitatea eta guztien artean 305.000 biztanleko lurgunea osatuko dute. Eta nazioartera salto Irakeko askatasuna operazioa jarri zioten izena, baina halakoetan
oiden moduan izena eta izana ez ziren bat etorri. Operazioa okupazio bilakatu zen, balizko askatasuna hondamendi eta Irak munduko estatu ezegonkorrenetako bat. 20 urte bete dira AEB-etako armadak George Bushen aginduei erantzunez Irakeko inbasioa hasi zuela. 2 egun lehenago Etxe Zuriak 48 orduko epea eman zien Irakeko presidenteari eta haren 2 semei amore eman eta herrialdetik irten zitezen. Eta abiadura handiko trenaren arira Macronek dio Hendaiatik egingo den lotura maigainean dagoela. Frantziako presidenteak ez du konpromiso zehatzik hartu nahi izan eta horren aurrean Inigo Urkullu lehendakariak dio Frantziako gobernuaren kontraesanak agerian daudela. Frantziako Macronen gobernuak iraganian adierazi zuen abiadura handiko trenaren Bordele eta Akizarteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Ligrekoarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean Ipar Euskal Herriaren eta hegoalden loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu zituen. Bada Euskal Ligrekoarekiko lotura 2052 arte atzeratzeko Frantziako gobernuak adierazitako asmoen ostean, ardatz atlantikoak presio egin izan dio Macronen gobernuari lotura hori azkar dezan. Ildo horretan Jaurlaritzak mezu bana idatzi zien Espainiako eta Frantziako presidenteei. Idatzian lehendakariak eskatu zien Euskal Ligrekoaren lotura arintzeko. Sánchez presidenteak bere konpromisoa agertu du gutun horretan Urkullu lehendakariarekin. Macronek ordea ez du horren gaineko konpromiso zehatzik hartu nahi izan. Bueno, konpromiso zehatzik ez du hartzen, erantzun dio esanaz, mai gainean dagoen kontu bat dela eta baztertu beharko dela. Testuinguru horretan Maria Txibite Nafarrako gobernuburuarekin eta Alain Roset Akitania Berriko presidentearekin biltzeko Urkullu. Eta horrere atxetea zarituko dira. Jaurlaritzako lehendakariak azpimarratu du Roset guztiz konprometituta dagoela loturarekin. Eta garraioa zari garela, jada igaro da pare bat hilabete tranbia Gasteizko Salburu auzora lehen aldiz sartu zela, baina Euskotrenek gaur iragarri du erabiltzaileek noiz erabili ahal izango duten. Apirilaren 11 adar berria martxan jarriko den lehen egun hori gainera doakoa izango dela jakinarazi du erabiltzaileak ibilbidera ohitzeko frogak. Urtarrilaren 10ean hasi zituzten denak behar bezala funtzionatzen duela ziurtatzeko azkenengoak, Apirilaren 1etik aurrera egingo dituzte, orduan jarriko dute martxan tranbia, baina bidaiaririk gabe. Hala jakingo dute besteak beste, ibilbide berriak denborak behar bezala betetzen ote dituen. Eta Aralar zeharkatuko duen gasbidearen aurka mobilizatzeko deia martxoaren 26an egingo da lekun berrin. Bideo batean zabaldu dutenez, Naturgy taldearen parte den Netja enpresak 14 kilometroko gasbide bat eraikitzea aurreikusi du Arakil eta lekun berri artean. Netja enpresak lurren jabeei desjabetze espedienteak bidali zizkietenean hasi zen kezka herritarren artean.
Eta Siemens Gamesak itsasoko eolikoen lehen zentroa irekiko du Euskal Herrian. Bizkaiko eta Nafarroako egoitzetan jarriko da martxan gune hori, zehazki Zamudion eta Sarrigurenen. Siemens Gamesak itsasoko eolikoen lehen zentroa irekiko du Hego Euskal Herrian. Bizkaiko eta Nafarroako egoitzetan jarriko du martxan gune hori, zehazki Zamudion eta Sarrigurenen. Siemens Energy taldeko filialaren proiektuen diseinuaz arduratuko da, eta 2025erako zentroak 50 langile izango ditu. Ingeniaritza eta kudeaketa profila duten langilek beteko dituzte lanpostu horiek. Gogoratu behar dugu iragan urtean Siemens Gamesak Sarrigurengo, Zamudioko eta Madrilgo bulegoetako 352 lanpostu kentzeko asmoa iragarri zuela. Ildo horretan UGTek eta Komisiones Obreras sindikatuek lan erregulazioko espedientea hitzartu zuten enpresarekin. Eta orain enpresa sortzen dituen lanpostuak betetzeko erregulazioa sarturiko langileak lan etxiko dituzte. Horien artean daude 50 enplegu berriak. Europa iparraldean itsas proiektu eolikoak gauzatzen dituen talde globalari laguntza emango dio. Eta itsas eolikoaren etorkizuneko garapenera bideratzaz gain, ekimen honek Siemens Gamesak herrialdean duen ikerketa eta garapenerako gaitasuna indartuko du. Hain justu Sarrigurenen dago konpainiak duen ikerketa zentro handienetako bat. Itsas energia eolikoak garrantzi hartu du Siemens Gamesarentzat. 2022an itsas proiektuek 153 milioi euro fakturatu zituzten, eta salmenta guztien 10% heldu ziren. 2021an erregistratutako 55 milioiko zifra nabarmen gaindituz. Momentuz Europa iparraldean garatu ditu proiektu gehien, esate baterako Danimarkan, Alemanian, Frantzian eta Erresuma Batuan. Gauzak horrela Siemens Gamesak martxoaren 27an egingo du akziodunen batzarra, Zamudion. Eta kulturara salto pantailak euskaraz ekimenak sortu berri dituen abesti eta bideoklipa aurkeztu ditu. Ekimenaren aldarrikapenak 4 haizeetara zabaldu nahian. Hainbat musikari eta aktore ezagunek hartu dute parte. Euskara pantailetara eta pantaietan euskara, hori nahi dute euskal herritarrek. Aldarrikapenak 4 haizeetara zabaltzeko modu eraginkorrena ikusentzunezkoak eta musika direla iritzita, pantaiak euskaraz ekimenak abesti eta bideoklip bat sortu ditu ekimenaren aldarrikapenak argi eta garbi islatuz. Josu Bergara eta Oiane Bartrak sorturiko bestian, pantaiak euskarazeko hainbat kide, senide eta lagunek part hartu dute. Baita izuntzako neska arraunlariek edota hainbat musikari eta aktore ezagunek ere. Ekimenak berak 2 urte beteko ditu aurten pantaiak euskaraz indartu nahian. Momentu horretan, euskarak ikusentzunezkoetan zuen panorama benetan tamalgarria zen. 2021an 5 film besterik ez zeuden streaming plataforma guztien artean euskaraz ikus zitezkenak. Horrez gain zinemetan ere euskara 2. mailan zegoen, eta telebistan sare sozial edota bideo-jokoetan ere presentzia txikia zuen. 2 urteko ibilbide honetan, lortu dugu panorama aldatzen hastea, lortu dugu euskalgintzarekin aliantzak eginez eta hainbat erakunde implikatuz ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia areagotzea. Gaur egun streaming plataforma nagusietan Netflixen eta Prime Videon esaterako bakoitzean 100 film edo telesail inguru ikus daitezke euskaraz edo euskaraz azpidatzita. Ildo horretan euskarazko streaming plataforma sortzeko lanean ari dira. Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta oraindik baina asko dago egiteko, eta erakundei pantaietan bereziki zinemetan eta ikusentzunezko plataformetan euskararen presentzia bermatzeko legeak eta arauak behar direla aldarrikatu dute ekimenetik. Horrekin batera, lege horiek zaintzea arduratuko den ikusentzunezko kontseilua ere beharrezko dela azpimarratu dute. Abian da jada euskarara egindako itzulpen onenak saritzeko Vitoria-Gasteiz sarien edizio berria. Udalak 2002tik antolatzen du lehiaketa hau eta aurten 18.000 euro bideratuko ditu haur eta gazte literaturaren alorrean euskarara egindako itzulpen onenen sarietara.
39 udalerrik eta 22 sortzailek hartuko dute parte Geuretik sortuak ekimenaren bigarren edizioan. Orotara, 10 idazlek, 5 komikigilek, 3 antzerki konpainiak eta 4 zinegilek jaso dute Geuretik sortuak, sormen beka. Hemen gaude berriro ere. Eskerrik asko berako alkate jauna itorri, eskerrik asko berako herriari, aukera emateagatik hain leku polit eta dotorean Guretik sortuaken aurkezpena egin ahal izateko, bigarren edizionen aurkezpena egin. Aspaldian gabiltza olatu gogorren artean, izenik ere zuen gure txalupa arraroan. 2023an aurten, behin hori sortzaileak eta herriak esleituta ditugula, ze badakizue proiektu honen funtsa dela, egonaldi artistiko batzuk sustatzea Euskal Herriko herri ezberdinetan. Parte hartu duten 39 herri hauetan, bai? 22 multzotan bilduta. Orduan, egonaldi artistikoak egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Egonaldi horiek amaitutakoan, eta epe muga batzuk iritsitakoan, sortuko diren lanak azkenean izango dira 10 ipuin luze, 5 komiki lan, 4 film labur eta 3 antzez lan. Kasko azpiak zeharo zulatu, ikusten da porturi, ez dugu ikusten baina, imaginatzen dugu. Imaginatzen dugu da aruntzgoaz arraunean. 5 komikiak argitaratuko dira bilduma batean, 10 ipuinak ere bilduma batean, 4 film laburrak muntaketa orokor bat egingo da. Lehen urtean film bat atera genuen, film luze bat egin genuen film labur hoiekin, 5 teilatu deiturikoa. Aurten egingo deguna da zerbait, azkenean erabaki dugu ez egitea film oso bat, baizik eta 4 film laburrak, bakoitzak bere entitatea eta autonomia izango du, baina sortuko dugu montaketa bat, azkenan herri guztietan, emanaldietan eman alizateko 4 film hoiek denak batera. Ez gara izan beti ainartezan, ez esantxo ilargi. Eta 2024an, sortutako lan guzti hauekin egingo da kultur zirkuitu bat. Proiektuan parte hartu duten herrietatik igaroko dira, aipatu dizkizuedan lanen aurkezpenak. Antzerkiak egingo dira, filmak erakutsiko dira, eta komiki eta ipuin bildumak aurkezpenak egingo dira, bakoitzean dagokion idazlearen presentziaz edo komikigilaren presentziaz. Batetik, literaturan, Edorta Jimenez sortzailea Mutrikura joango da, Ainoa Uri Enteiletxe, Lodosa Sartaguda Mendabia Andosilla eta Sesmara joango da, Idoia Etxeberria Elortza Zaldibia eta Taunera, Magi Arozena Zubeldia Ziortza Bolibarrera, Jon Abril Lola Etxea Atarratzera, Lutxo Egia del Rio Segurara, Maitane Perez Argote Errigoiti Ajangiz eta Musikara, Saio Alkaiz Aguaiar Berriatuera, Maita Izpurua Olaizola Araitz Betelu eta Larraunera, eta Gaizka Sarasola Larrabetzura. Hori literaturan. Antzerkian, Goitibera Konpainia Hernanira joango da, Antzerki Aroak Zinemaldiak Zumaiara, Jonander Urresti Aulesti, Munitibar eta Amorotora. Zinegintzan, Petxe Etxebarria Antzuola eta Aierrara, Arriguri Uartera, Alba Lozano Oiartzunera eta Aitzol Saratxaga Legutiora. Eta azkenik komikigintzan, Iñaki Martiarena Matxin Usurbilera, Aritz Ibarra, Sara Urruña Bera eta Lesakara, Kote Camacho Bergarara, Unai Gaztelumendi Leitza eta Berastegira, eta Eñautar Aiartzagoena Amasabila Bonara.
Gaurkoan, Javi Azurmendi Udalbiltzako lehendakaria elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan. Udalbiltzak abian jarritako egitasmoa da geuretik sortuak ekimena eta euskal kulturgintzari buruz hausnartzeko abiatutako prozesu baten ondoren jarri zen martxan. Sortuak da Udalbiltzak abian jarri zuen kultur egitasmoa. Hasi ginen 2019-2020an pizka gogoeta egiten kulturgile ezberdinekin. Hausnarketa egiten pizka bat euskarazko kulturaren egoeraren inguruan eta beharren inguruan. Jakin aurretik mundu pandemia bat etorri behar zela. Eta, hasi ginen pizka proiektua diseinatzen. Eta 2021 batean abiatu genuen lehenengo edizioa. Fase ezberdinak dauzka proiektua, lehenengo fasean pizka bat arduratzen gara herriak, parte hartuko duten herriak lotzeaz. Gero baita ere beka deialdi bat ateratzen dugu sortzaileentzat, izena ematen dute sortzaileek eta hortik aukeratzen dira parte hartzen duten beste herri besteko sortzaileak. Esleitzen da sortzaile bakoitza herri batean, hor egonaldi artistiko bat egiten du sortzaileak eta baita ere bitartekaritza kulturala, eta ondoren ekoizten dira lanak. Behin lanak ekoiztuta, aurkezten dira eta hasten gara edapen fasearekin. Orduan, edapen fase horretan, proiektuan parte hartzen duten herri guztietan aurkezten dira proiektuak ekoiztutako lan guztiak. Egonaldi artistiko horien ondoren, sorkuntza horien edapen fasea iritsiko da eta urten herriek zirkuitu osoa edo erdia eskaini ahal izango dute. Azurmendik azpimarratu du, egitasmoaren ateak irekita daudela bertan parte hartu nahi duten eragile eta instituzio guztientzat. Eskatzen du baita ere herriaren partetik lan bat, harremanetan egon behar da sortzailearekin, lan egiteko eta egonaldia egiteko baliabideak bilatu behar dira, hor sortzailea eroso, abalik eta erosoen egoteko, eta gero baita ere, azkenean da sortzailearekin lotura. Orduan, esfortzu hori eskartzen du bai sortzailearen partetik eta bai udalerrien partetik. Eta maiatzaren 6an Molan los 90 ikuskizuna ikusgai izango da Gasteizen. 80ko hamarkada markatu zuten artisten zuzeneko emanaldia da eta artista nazionalak eta internazionalak izango dira oholtzan. Musikarekin jarraiki, aprilaren batean berriz Safe Festivala ospatuko da Beken. 22 artistek hartuko dute parte bertan, eta horien artean Zetak, Nogen, Eskabidean edota Doktor Deseo daude. Diziplina artistiko desberdinek ere izango dute tokia. Ez dut inoiz ukatuko zer den. State Fest egun osoko festa izango da, egun osoko eta gainean mundu guztiarentzat. Hemendikat asko izugarri gustatzen zaigu eta haien omenez egingo dugun festa izango da. Kalitatea bermatuta dago, pantailara begiratzea baino ez dago, danontzako dago eskaintza, elkargunea da, musikariekin, lagunekin,
musika azkenean batzen gaitun elkargune bat ere badalako. Nahi duna erakutsi gure emanalditan. Aniztasuna, ez bakarrik pertsonan aniztasuna, baina derra gestenan da aniztasuna. Jaialdiarekin oso pozik gaude, milaka eta milaka pertsona izango diraan. Baina, bai uste dut, jaialdi herriko badela, jaialdi bat non milaka pertsona egon beharra diren, jaialdiak berak zentzua izateko, ez? Zu dela proiektu bat, bere garaian eragin handia izan zuena, baina gaur egun hobe ulertu dena, nire iritziz, ez? Eta kiroletan emakumeen tenisaren nazioarteko egutegiak geldialdia egingo du Gasteizen. Peña Vitoriana tenis klubek beste jauzi bat eman du eta ITF 100.000 bat antolatuko du 80 jokalari ingururekin. Supone que a jugadoras a partir del número 60 del ranking mundial femenino se darán cita en Vitoria, lo que supone un prestigio deportivo internacional, situar a Vitoria y a Álava en la órbita mundial del tenis. Asteburuko kirol albisteak izan ditugu izpidean Urkiri kazetariarekin gaurkoan. Errealaren eta Alavesen arteko partida gogorra izan da eta 6-5 irabazi zuen Errealak. Urkirik azpimarratu du Juaristiren taldeak asmatu zuela ate aurrean, baina arerioak are gehiago egin zuela eta beraz talde arabarrak ezin izan dio jarraipena eman aurreko astean hasitako bolada onari. Natalia Arroyok hasi gozo 3 puntuak eskuratu zuelako bere taldeak, eta Inigo Juaristi 5 gol egin zubietan eta porrota jaso zoalako eta nabarmentzekoa derbi baten normalian ez da ikua hainbesteko legotia, gaina hori bitaldien aldetik, Realak 6 eta 5 irabazi zion Alavesi, jaitsiera postuetan dagoen Alaves, esan bezala ate aurrian asmatu zoan noaingoan Inigo Juaristi taldeak, baina arerioak geixo asmo zuen eta ezin izan zion jarraipen eman aurreko astean eskuratutako garaipenarek. Eta Laudion Euskararen alde 12.752 kilometro egingo dira martxoaren 26an. Ekimenak 2021ean Araba Euskaraz jaialdiaren testuinguruan eginiko 10.000 kilometro baietz ekimenari jarraipena ematea du xede.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Irai taldearen Trikua abestiarekin agurtuko zaituzte gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu eusatarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Gelditu arnazak